robotika ez da jende asko guztun bezala robotak itea. Guk egiten da batez programazioa, bai bideojokuk eta hola, eta beste aldetik egiten da muntaia. Legoko piezak erabiltzen daula, eraikinak eta hola egitea. Eta gero helburu nagusia da robotikana, umentzako ezigarria izatea, bai garapen intelektualen aurrera pauso izateko, bai zientzia, teknologia eta matematika arloan aurrerapenak izateko eta gero bizitza errealen aplikatzeko, eta beste aldetik teknologia berrik deba izautzeko. Gaur egun asko daude eta berrik deba izautzeko. Robotikak daukan horrela gauza egunerokotasunean edo batez ere etorkizunean da, poliki lanbideak edo lanbide berri batzuk asmatuko dira, noski zeren eta robotikak ordezkatuko digu gaur egun lanbide asko, eta poliki uste nahi gara dena dara robotika gure inguruan, eta robotika domotika ere bai. Eta, horregatik hasten badira txikitatik zenbait programazioak egin, eta etorkizunerako oso baliagarria izango zaie. Txikienekin egiten duguna batez Bibot robota erabiltzea da arazotatik eta konponbide lortzeko, gero behin sormen erabiltzeko eta da. Mailatik aurrera pieza zailagoak edo txikiagoak dira, eta bertan sartzea motorra, engranajea, sentsoreak, eta gero hauek eraikuntzaile ondoren ordenagailuetan daude programatzeik eta motorren bidez mugimendua sortzen dut. Horreko pausoa, bigarren bat izango da beste komplikatuagoa edo izan ditekena, Scratch izango da oinarrizko programazio adibidez, Arduino, eta Arduino zauzera zila egiten, pixka perdeko, batez ere igual la linea, eta Arduinokin beste programazio mota bat da, eta